Aktualitatearen errepaso azkar eta zital honetan, rankingen lehen postuan Artolazabal Anderea, Urkullu lehendakariak otsailaren 14an Maite Minen egunean bertan ordezkoa bilatuko diolako bozento gaizto dabil azken aldian, bai horixe, zer izango ote da? Tapeari lekukoa hartu ote dio Artolazabalek, noiz arte izango ote da hori, Gasteizko alkate aterako ote da benetan? La dictadura franquista no fue inevitable. Eta bai, Hamaika Telebistak ez dizue zuzenean eskainiko kopako Euskal Derbia. Osasuna eta Atletik eta Osasuna zer gertatuko ote da, zer sentituko ote dute gipuzkoarrek, hain arrotuta, hain puztuta, gizonezkoen futbola benetan interesgarri dago. Gau magikoa nahi dugu bizi. Politikan segituz, radarrak eta txapote izan dira azken garaietan albiste, WhatsApp bidezko difusio, erraldoi, zabal, garden, zintzo eta benetan informatiboak diren horietan. Txapote. Borja Semper Alderdi Popularreko bozeramaile Txit Gorenak berriz beste behin ere hanka sartu du. Buenos días a todo el mundo, a muchos de ustedes ya les conozco, nos conocemos, a otras no, y estoy seguro que a lo largo de los próximos meses tendremos la oportunidad de conocernos mejor, y bien, en el mejor sentido de la expresión. Eta bukatzeko, polizia infiltratuaren kasu izarra, ziur tokiren batean arro-arro izango zen hori, orain kereila kriminalaren menpean dagoela, ez bera bakarrik, baita polizia infiltratu honi aginduak eman zizkiotenak ere. Una querella criminal d'aquesta utilització abusiva dels mecanismes de l'Estat. Edo nola ere, gure herri santu honetan gauza santuak egiten segitzen dugu, Zubietakoak Ituren aldera eta Iturengoak Zubieta aldera. Zalantza, non ote dago aurtitz? Donald? Katona.